venga, eskuak irekita eta orain askar itxiko ditugu, bale? Eskuak, venga, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, hamar. Oso ondo, astindu eskuak orain, eta orain poliki, itxiko ditugu eskuak berriz. Bat, bi, hiru, lau, bost. Ireki orain, bat, bi, hiru, lau, bost. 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 Orain eskua, ahoan eta igurtzi. Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, hamar. Berriro. Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, hamar. Berriro. Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, hamar. Oso ondo. Etxanda lurrean guztiok. Tolestu belaunak. Hori da. Tolestu, oso gaude. Bai, orain zer begiratu behar dugu? Sabela. Baina bakarrik mugituko dugu burua. Sorbaldak daude itxatxita lurrean. Venga. Bat, bi, hiru, venga. Gora burua, Anker. Gora bakarrik burua. Venga, oso ondo Maren. Gora burua, Gabriela. Gora burua. Ederto. Gora burua, oso ondo. Gora burua, Jare. Gora burua, ederto Maren. Gora burua. Aurrera, Lorea, venga, gora burua. Burua bakarrik, sorbaldak itxatxita daude. Bakarrik burua, ikutu kokotxarekin bularra, venga. Gora burua, hemen besoa. Lasai, venga, gora burua.